Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurko saioa Arizkunen grabatuko dugu, horretarako lehenbiziko bi atalak, Baztango xurien inguruan grabatuko dugu, hasiko gara Mastian, eta Iñaki Bengoetxea kontatuko digu pixko bat nola joan den urtea Mastiaren ikuspegitik, eta ondotik Mastitik upategira edo bodegara joanen gara, eta bertan ardo desberdinen inguruan solastuko gara. Azkenik, saioari amaiera emateko, Santiago Villaresekin egonen gara, eta berak balorazio bat egingo digu, nola joan den aurtengo lehen gaien uzta bilketa, eta batipat momentuan prezio aldetik nola dauden, eta ea kantitate eta kalitate aldetik ere nola diren. Saioaren hasieran esan bezala, Iñaki Bengoetxearekin gaude, Arizkunen, Masti batean, eta badakizue, orain dela urte batzuk, bai berak Ana Iriarterekin batera, Baztango xurie proiektua martxan jarri zuten, eta hemen gaude, urtero egiten du bisitatxoren bat, azkenean leku polita da ikusteko, zuekin egoteko, eta beti ere ikasten dugu. Eta Baztango xuri, Iñaki, ezagit, zenbatxo urte pasatu diren proiektua martxan jarri zenutenetik? 2013an izan zen da bizikoa, beraz, 10 urte. 10 urte, bai. 10 urte, orduan 10 urte horietan, gora bera asko izan du dire. Eta ezagit, hasiera hura, nola, zenbat lur saiekin hasi zineten, nola izan duzen hasiera pixka bat? Gu dena golpean egin beharrean egin genuen prebizioa 3 pausutan, ez? Eta lehendabizia ziginen hektaria terdirekin, utxuko eta mehakakoa, eta gero landatu genuen Luberri hauze, eta 2 urte 13 hori izan zen 15ean, eta gero 18an azkena Elorgakoa, eta Elorgakoa guztira 3 hektaria egin arte, eta aurten bilduko dugu pixka bat Elorgan, lehendabizikoa, kostatu zaigo dominatzea partzela, pixka bat lurra gaitik eta momentuz behintzat hori 3 hektaria ditugu eta 3 ekoizpenean nesta Elorgako hori oraindik ere beste 2 urte barru egongo den 100%. Bai, momentuan orduan zenbatxo hektarekin zaudete? 2 hektaria pasata. 2 hektaria pasata, bai. Hasieran landaketak egin zenituzten, eta ematen zuen, ekoizpena biltzea zientzia fikzioan esaten den bezala zela, baina zuek erre badakizue saiatuak zarete, eta azkenean hasi zen emate ematxa. Oso, da gainera, beti buruan duzuna gauza bada, paperean oso horrez idazten dira gauzak, baina zera, montaina rusantzeko bada, askotan zertako sartu gara gu hontan, edo, baina, hementxe gaude, eta bai, iazko usta ikusita, posible dela ikusten dugu, genekien ere, eta ardoa egitea Arizkunen bastanen posible dela, eta esan, zentzurtan pozik, ez? Bai, hasieratik ere, zuek formakuntzaz, ikasketaz baiana eta zue bilek nekazeritza arloko ingeritza ikasia duzuen, badakizue gauza honiz, baina beste teknikari batzuen edo ardogintzan nahitzen diren teknikari laguntza izan duzue proiektu pixko bat gauzatzeko, ez? Bai, gehien bat, eta bota genuen mastigintza atlantikoa lantzen den tokitan, ez? Ez da errezan Nafarroan. Ebena dago Nafarroan oliten, baina beti ere mastigintza eta klima hau eta lurra hauek ez dituzte ezagutzen. Biolur Gipuzkoa dago, kriston laguntza eman digunak, eta hortik gero, formazioa bai, ez? Beti mastigintzako formazioa bai, baina, Freixoroko ikastaroetan edo kimatzeko orduan, edo, beti dago, baina mastigintza eta ardogintza Atlantikora begira. Bai, eta hor laguntza izan duzu eta azkenean esaten duzu, ardo zuria nahi dugu egin, Baztango xurie, ardo berezia,
bere nortasun batekin, eta horretarako barietateak landatu behar dire, eta hor hasten da napixot, ez? Ze barietate... Guk azkenean askatasun desente genuen hasieran ere, ez? Zer nahi genuen landatu, argi dago egon behar dela kontestuan, zer dago hemen? Hor dago Irulegi, hor dago Txakolina, bi denominazioa tarteko zerbait. Hartu dugu Izkiriota handia eta Izkiriota txikia Irulegitik, hartu dugu Hondarribia Zuri Txakolinatik, eta horri gehitu diogu ere ezagutzen genuen barietate bat oso gustukoa genuena Rieslina. Ez zegoen arazorik, eta permiso eta dena paperak beteta lortu genuen, eta lau barietatuekin ari gara lanean. Gehien bat Izkiriota da gure ardatza, Izkiriota handia, baina laua daude landatuta. Eta behin landaketa egin ondotik, hemen ikusten dugu masti ederra hau, baina sartzen gara naturarekin borrokan, naturaren laguntza, eta gora bera askorekin, iazko urtea uztaldetik zoragarria, eta urteen ikusten da, ez dela urte ona, ez? Ez, kostata. Oso hemen Mikelek esaten du belar urtea, sartasa urtea, aurten belarrekin pozi daude, guk belarra askotan, hemen belarra dago, kaletan, eta egon behar da, baina oso gogorra izan da berrie, eta gero ja apiria maiatzata ikainatik aintzin, sartasakin burruka konstantean, eta behin sartuta gainera ez duzu ateratzerik, behintzat kontrolatu gehiagora ez egitea edo, eta oso neketxo izan da udaberri bukaera, eta uda hasiera, eta gara gainera belarra eskatzen du desbrozatu beharra, eta lan gehigarri ez, baina zori da bastan, ez da? Eta azkenean sartasaren aurka beti ere tratamentu preventiboak egiten dituzue, eta gero ere iristen delikan da ikusten delikan jarraitu behar da tratatzen, ez? Gu behire, ekologikoan ari garenez, muga duguna da 28 kilo 7 urtez kobre metal, ez? Ez gara, horri behire maldin bozati 7, dia 4 kilo urteko. Ez gara inoiz 4 kilora heldu, inoiz. Eta iaz 2 kilotan egon ginen edo, Aurten aukera genuen nahi izan ezkero, gehiago botatzeko, baina ez da aukera, ez egon aukerarik lan preventiboa ongi egin dugu, aintzineko tratamentuak egin ditugu, baina erauntzi bota ditut, orduan gero parteletan sartzeko arazoak izan ditugu, traktorekin ezin sartu, bustia zegoen dena, eta orduan hor izan dugu akatsa edo ezin tratatu behar zenean. Egiten duguna da, egin beharren tratamentu handiak txikia baina maiz, ez? Kobre gutxi, baina 10 tratamentu inguru, eta 200 gramokoak edo, eta hori dituzu 4 kiloak, ez? Baina aurten arazo izan ditugu sartzeko partelatan, orduan landare askotan ahul erauntzikin garbitzen zen emandakoa, eta orduan ezin kontrolatu sartasa. Tratamentu azkenean traktorekin da, baina pulverizazioa da, ez? Atomizadore batekin. Eta azkenean beti ere ostoan geratzen baldin bada edo matxan egiten du bere eragina, ez? Baina uria botatzen modu garbitzen du berriz ere. Landareak izan behar du, gu ematen dugu kaldo bordesa adibidez, ez? Hori da sulfato kuprokaltzikoa, baina kobre metala da behar duena landareak urarekin aktibatzen dena, ez? Landareak euria egiten duenerako kobre izan behar du. Baina hori asko egin ezkero erauntziek, 10-20 litrokoak garbitzen da, orduan berriz eman behar diozu, izan dezan ez, eta hor dezan dugu arazoa. Ez dakiteko izpenari begiratuta zenbateko kaltea edo galera izaten aldu, portzentaian edo... Oso desberdine da, baridade, adibidez Rieslinako bekisago erantzun du, eta Izkiriota txikiare, baina Hondarribia Zuri adibidez partzela honetan kalteak izugarri dira. Gero arduari ez dio erainik egiten, baina kalteak bataz bestekoa orokorrean, enaiz kapazateko uneko 30 izango den. Uneko 30 bat edo, uneko 40 eskaz. Kaltea ekoizpena murrizketa. Eta arduari begira kalterik ez dio egiten, eta ez dakit, aurten uzta
biltzeari begira, iaz ontzindu zen pixka batez, usta bilketa lehenagotik egin zenuten, aurten ez dakiz aurreikuspen duzuen. Beroakin hasten baldin bagara, eta dakit noiz egin behar duen beroa. Nik jertxoekin nago, eta behar du, landareak oraindik ere behar du berotasun pixka bat, eta behar ditu aste batzuk azukre hartzeko. Nik uste dut bueltatuko garela aurreko urtetako fetxetara gutxi gora bera urriaren lehendabiziko 15aldirako. Bai, eta bueno, gero ere bilketa, barietate guztiak ez dire batera biltzen, ez? Pixka bat, barietaten arabera egiten da bilketa. Bai, gu orain gelditzen zaiguna gero, landaretan, maztetan egiten den lana beti hasten gara kimaketakin urtarrian, ez? Urtarrian kimaketa eta neguko lana dira. Baina gero badago beste kimaketa berdea ditzen dena, ez? Nietoak entzen, gehien bat edo despuntatzen, kristolan esan dugu aurten, kriston lana. Eta landare asko hasi da, euri horrekin, ez? Eta orain gelditzen zaiguna da egitea ostogatze edo desojado. Pixka bat ja mendimiari begira eta matxak hartu ezan azukrea, ez? Orduan desojado eginda gero, ja bilduko dugu, hori da gelditzen zaigun lana bukaeran, azkenean. Zer gertatzen da, hau lehendabizi, rieslinea lehendabizi ontzen dela, hori bilduko du lehendabizi, gero behiratzen dugu azukrea, ez? Eta orduan ikusiko dugu nola datorren hondarribi, nola datorren izkiriota, txikia, izkiriota handia, eta horren arabera erabakitzen dugu. Analizatzen ditugu, eta azukre kantitatean arabera biltzen da. Bai. Eta, desojadori esan duzun hori azkenean matxari eguzkia iristeko egiten duzu pixko bat garbitu. Da azkenengo golpea bezala, alde batetik bakarrik egiten dugu goizan eguzkia hartzen duen aldetik, eta gero gainera errezten du izugarri bilketak. Oso argi ikusten da okoa, eta orduan hori lagungarri da. Mastin, elur azala kontutan hartuta, esaten aldugu oreka bat lortu duzuela, edo horre ikusten duzu beste partzelaren bat, landaketaren bat egitea, edo... Ez, guk nahikoa dugu. Ikusiko dugu elorgako partzela horrekin, tokatuko dagunen baten bertara joatea ere, grabatzera, ikusiko dugu partzela izugarri ona da, oso ona da. Eta esperantzan ditugu partzela horrekin lortuko dugun matx kantitatekin. Horrekin nahikoa dugu. Ez gehiago, lur eremu gehiagotan sartzea, lan gehiago dakar. Eta hortarako agian beste pertsona behar duzu, eta holako kiribilak. Zuek hasieratik esaten zenuten ez, lehenbiziko uztak ardogintza zenuten bertan egin, beste kanpoan upategi batzuetan, eta zuen helburutako bazen upategi bat bertan izatea ez, aski hurbildugu partzela honetatik upategi hor bertan dugu. Eta, ingo duguna da jarraitu zurekin Iñaki, baina gehiago zentratuko gara ardogintzan, eta jarraituko duan solasean. Oso ondo. Goazen ba. Etorri gara Iñaki zuen upategira, eta hementxe gaude ez, azkenean beste fase bada ez, proiektu guztiek badituzte fase desberdinak edo espazio desberdinak. Azkenean zuek mastia ongi zaintzen duzu edo saiatzen zarete ongi zaintzen, azkenean matxa horretatik ateratzen dena ardo bihurtzeko ez, eta hori da helburu ez? Bai, hau da larrabazterrea, berez gure bodega ez. Eta bai, esan beti komentatzen da ez, matx txarrekin ardo ona egiten ez dagoela, baina guk alegintzen gara gehien bat mastitan matx ona ateratzen gero ardoa ere ona izan dadin, ez? Bai, aipatu du lehenxo ere, lehenbiziko, azkenean bodega du upategia zenutelikan hemen, kanpoan egiten zenuten ardoa, eta aldatu zu asko ez pixka bat, lehenbiziko ardo hietatik gaur eguneko ardoetara aldatu da gauza ez? Bai, guztiz. Gainera hori ez, alde batetik hasieran ez genuen non egin ardoa, orduan hasiera baten olitera eramaten genuen, ebenakoen upategira, eta gero ardogintza hori ere, barietate ez ditu ezagutzen, berentzako ere berria zen, mastigintza atlantikoa esan duguna da lehen ez,
Gero, beraiekin akordioa bukatu zenean, kuadernabiara eraman genuen iguzkizara, hor urte batez, baina argi genuen behar genuela prozesu osoa guk egin, hortarako behar genuela tokitxo bat, nahiz eta xumea izan, baina toki txiki bat, baina guk ardoa egiteko. Eta orduan hau martxan jarri genuen, eta hemen ari gara. Orduan hasi izan hartzen gu nahi genuen norabidea, alde batetik hartziduran ikuspuntutik, bi hartzidura, alkoholikoa eta gero malolaktikoa ondoren, samintasuna pixka jaisteko, gorputz gehiago izan dezan, eta gero bigarren pausu batez, hasi ginen egurrezko kupeletan ere ardoa egiten, eta ja ardo naturalen bide hartu genuen, eta hortxe ari gara orain. Bai, jendeari goratuko dugu ez, azkenean zuek matxa barietateka biltzen duzue, eta matxa hori gero ere kupelatan barietateka biltzen da ere, ez? Bai, fermentazio hartzidura bakoitza beraldetik egiten du. Azkenean biltzen duzunean, prentsatzen duzu, eta handik pare bat egunetan ja fermentatzen hasi da, eta 10-15 egunetan ja egin edu, azukre alkohola bihurtu da. Baina bakoitza beraldetik, fetxa desberdinetan biltzen dugun, ardoa ere desberdin egiten dugu, bakoitza beraldetik. Gero bai nahasketa egiten dugula bukaeran, kiribil inoxean egindako ardoa kiribil ditzen dena, 8 hilabetetan edo botiratzen duguna, eta gero izkiriota eta rieslina, izkiriota handia eta txiki eta rieslina egurrezko kupelan duguna, Gabona galdean edo ateratzen duguna. Eta hori bai, gero botilatzerakoan, ja beste izen batekin komerzializatzen duz, ez? Desberdina dira, zeharo desberdina dira. Betarte edo, ez? Edo okoro. Bai, alde batetik desberdina dira, inozekoa kiribil deitzen dugun hori, prezioz ere desberdina dira. Oso ardo aperitiboan edo bazkaetan oso errez edaten den ardoa da, baina beste egurrezko kupelekoa ja desberdina dira, hauek ardo gastronomikoa ditzen direna, neserita eta janariakin hartu beharreko ardoa dira. Baina, karo, beti izaten duguna, guk ardo naturalen bide hartu dugu, uda berria desberdina dira, lurra desberdina da, klimatologia desberdina urtez urte, gu ere, mastia ere, orduan zegatatzen da, ardoa ere desberdin izan daitekela. Segun, izkiriota edo rieslinak preferentzia hartzen duen edo gainentzen den ardoan, okoro edo betarte lortzen dugu. Bai, pixka bat lortzen duzu edo nahi izaten duzu gero konsumitzaileok ere jakitea betarte boti erosten badugu, nondik norako ardoa izanen den eta okoro ardoa erosten badugu, nondik norako izango den, ez pixka bat banandu. Azkenean prozesu naturalari garrantzia eman eta natural prozesu horrek agintzen du bukerako produktu horretan. Bai, azkenean interbentzio alik eta txikiena da edo bodegan, ez diogu lebadurari legamia berezkoa du, ez dugu filtratzen, ez dugu klarifikatzen, ez dugu sulfitatzen. Ez baduzu hori egiten nola, berkiago saldu, hori zailagoa da, ez da errazagoa, hori zailagoa da, hori ez egitea zailagoa da. Eta hortik ateratzen den ardoa hartzen du bere bidea. Iaz zenbat kilo bildu zenuten, zenbat matxa? 9.000 kilo pasatu. Bai, 2 hektariatan. Ongi dago, enmastigintza ekologikoan gu konformatzen gara, 4.500 kilo hektarako ekoizpen hona da. Txakolinen mastigit hor Gipuzkoan egongo dira 10.000 kiloetan. Iazko uzta horretatik, gero azkenean ardoa ekoiztu behar da, eta ardori saldu behar da, ezagitzen batxo botila ateratzen duzuen, gero salmenta nola banatzen duzuen pixka bat fase desberdinetan, guk eramaten dugunez, bai salmenta, bai prozesu osoa aukera dugu erabakitzeko, nola egin da, noiz egin. Dena golpean, gure tresneria ere ez da oso handia, orduan horre dakar, adibezen botelladora honekin, denborak edo ritmoa motela izatea, Orduan zer egin dugu aurten egin dugu zatitxo baten botellatu orain ekainan, eta hori salai jarri. Eta orain egingo dugu beste zatiare, prest egon behar da, matz bilketarako bodega egon behar da, kupelak egon behar dira guztuek,
eta botilletan ardoa, hori bai. Baina, bueno, guk markatzen dugu ritmoa eta suabe nola nahi dugun botillatu. Orain egingo dugu bigarren tanda bat. Bai, eta portzentaian, gehien txunak kiribil izaten da beti ere, ez? Eta gero zati txiki bat. Kiribila urten baldin baitugu 5.000 botila aterago ditugunak, iazko 2022ko 5.000 botila, eta egorrezko kupelean egongo dira beste 2.000 eskaz gutxi xago. Bai, orduan, zati bat, uzten duzue egurrezko kupelarako, betarte edo okororentzat, baina gainontzekoa dana kiribilen joaten da. Baita ere esan digutena, askotan ardoa hau edaten duen jendea, eske ardoa hau hemendik urte batzu barru asko sobete gongo da, baina ezin dugu, ez dugu itxadote, guk saldu beharra dugu, ez dela, eta egia da ardoa hauek denborakin hobera egiten dutela. Aurrera begira behar bada ezakit, egurrezko kupel gehiago eta beste egurrezko kupel baten bat utzi pixka bat. Ez, gure nortasun eta gure bidea kiribil da. Kiribil da. Kiribil eta elorga produzioan azten denean, izango da, 160, 180 kiribil. Hori da gure bidea. Merkatuan sartzea kostatzen da, baina zuen kasuan baztango xurie. Bere hitzak izenak esaten duen bezala, baztaneri lurrei lotuta, Euskal Herriei lotuta, bertako historikoki ardoa egiten aldela demostratu duzue, lehen egiten zen, gaur egun zuek ere, eta merkatuan sartu zarete, hasierako hori behintzat kostatzen zen hori lortu duzu eta dirudi saltzen dela egiten den ardoa da, ez? Bentarteka etortzen da bat emaztan, emaztik ez daudeta. Bai, badaude, ikusitu batzuk. Eta gero banaketa bastan bidazoa mailan gurea da, ez? Eta Iruñerrian ere guk egiten dugu zuzenean, salmenta zuzena, oso importantea da gure zera, ez? Gure proiektuan, salmenta zuzena eta bastan bidazoako jatetxetan eta saltzaile batzu dute. Iruñerrian ere jatetxe potente batzutan ere saltzen da gure ardoa, eta hori, azkenean txute bada, ez? Guretzako ere, bentsate onarpena. Eta gero Euskal Herri mailan, bi ardoaken barnean egonda, bi ardoak bera banatzen ditu Gipuzko aldetik, Lapurditik, eta hor gaude. Egia da, dugun guztia saltzen dugula. Eta gehiago izan ezkero, gehiago salduko horrela, baina lurrak agintzen du. Hori da. Ez da gutxi bentsatez, seinale ardo ona egiten duzuela, guk ere badakigu. Eta, Iñaki bukatzen joateko, behar bada ardo pixko batean indugu, behar bada orduriko berena ez da, baina dastatuko dugu nolakoa den, eta zorteriko berena mendikan uzta bildu arte, eta hortik aurrera ere. Eskerrik asko. Zuei, mi esker. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Esan bezala, oraingo honetan Santiago Villaresekin gaude, badakizue bera, aspalditxotik lehen gaiakin, materia primakin garraioan ibiltzen dela, eta lehen sektorean esperientzi handia duen gizona dugu. Eta Santiago mentxe gaude, poliki-poliki abuztu ere aurrera baduie, eta ez dakit ikusten dugu biltegian bazka hemen badela, baina urte nahiko arraroa joan da, ez pixko bat bildur ginen, idorte hundiak inditu ere, uri ere bota du, ez dakit pixko bat ze balorazio egiten duzu, nola joan den pixko bat udaberri uda, eta ze ondori izan dituen prezioan. Erran duzu bezala, urte bat arraroa, bitxia, edo ez dakit zemat izen ematen alden. Zen eta neguan eta primaveran ez zuen bate urikin, eta, kosetxak gelditu die arrunt txikiak, kasik deus handik ez, eta forrajen afera gauza bera. Eta gero, berda ikusi, nola ez duen urikin eta elurrik ere ez gain hortan, Pirineotan eta, orduan, pantanoak eta gelditu die, arrunt ur gutxikin. Orduan, erregatzeko eta ez dute aukera hundik izan, eta, hasi egin nenu da, beldurraz,
por ejemplo, pues bueno, delako kosetxak barakin duen, pues Nafarroan txikitu zela igual erdiraino edo lako zerbait, eta forrajen afera, pues, inen zutela lehenbiziko pikaldia, luzerna erran nahi dut, lehenbiziko pikaldia, eta behar bigarren pikaldia, eta hortiko beti ezkinak iun, azkenean, bueno, uria indu tarte hortan, eta inda pita geixo. Baina uria indu justo etzelaik behar. Erran nahi dut, forrajeak mozten zien denborean, ekainan eta, bueno, maiatza ekainan eta hola, pues, bustidi haunitz. Eta gero, junion eta julion gauza bera, pues, luzernain dakota, indu uria hauniz lekutan etzelaik behar, eta, bueno, bustida franko buliki. Orduan, alde batetik, bueno, laundu du pixkat erregatzeko bekio, baina bertxaldetik ondatu da haunitz. Eta horten erran behar da, pues, bueno, kosetxa txikio da, eta forrajetane gutixo, franko buliki gutio bildu da. Guai berean, errateko maneran, pues, ez dakinik, luzerna lehen kalitatea estokatua ona, pues, arrun guti da, ez da unitz. Eta horrek erran nahi du, pues, ez dugula auta handik. Eta prezioak, pues, bueno, asizien gora, pixka tapaldu die, baina kario da, dena kario da. Bai, base herritarra batipat, lehen sektoren ari dena, oso kezkatua zen, ez? Aurten prentsan komunikabide guztietan aditzen zen idortea, eta egia esan, zorionez iparralde honetan behintzat ez, beste gauza da Iruña edo Iruñati behiki, euria bota du, belagaiak eta berdetu dire, bazka korteak egin dituzte urte hona izan du da alde hortatik, eta beraintza behintzat, baskorentzat sakeletik dirua gehiago ateri beharrean ez, bazka gehiago erosteko, batxan atako dute esentez. Bai, egia da, hemen gure inguruntan, azkenean indu uriei pulita, kanpoindako ongit horri da, gero idortzeko ez du horkiman, baina beti de, belarra atraia da, kantidadea ina da, eta iten nahi da, oino, eta bentaja da, eta beharrik, zenta balin bazen ganden urtean bezala, ez dakit nola inen ginuen, baina bai, beharrik, atraia da ongita, ez da. Bere hortan, erran dutena, gutixo da, kario da, eta alare saltzen nahi die, ez nahi bezala segurazkide, baina saltzen nahi die. Bai, zuen kasuan ere, nahizta bertan abeltzainak etxetik bazka ateri, beti askok erosi behar izate dute, beti ez azkenean buru asko dutelakoz edo behar dutelakoz beraien eguneroko bazka horretan gehitu beste lehen gaia batzuk, eroste hori beti suertatzen da kasu askotan ere, ez? Eta horre izaten da aukera, ez? Aber ze prezio diren, ze eskaintzen duzu zuen kasuan, bilaresek ze bazka lehen gaiak eskaintzen ditu. Bai, hala da, jendeak beti behar du bazka zerbait etxeko aparte, ez? Eta, gu gehiena saltzen duguna, da luzerna belarra. Festuka ere bai, luzerna asiatatua ere bai, baina gehiena luzerna belarra. Eta, jendeak oina izaten du, kalitate hobeena, eta, hortaik badu, ez beste urtetan bezala, kantidadea da, baina badu, prezioak kario die, alare pixka tapaldu die bai, baina kario die, baina badu eta izain du. Jendeak behar duelaik galdinen du, eta ekarriko zaio biztan da. Salduko da gutio, seguro, baina, merkadoa den bezala da, eta ez da. Bai, ez dakite udaberri parte horretan, idorte handi aldu zelikan, mamu hori zelikan da bildur hori, ez da jendean mugitu zen eta orduan hasi zen beraien biltegiak betetzen beste bazka batzuekin edo... Bai, izan da deretaik. Bauzu jendea mugitu dena fite, orduan dena kario zen eta alare saltzen zen, gero hemen hasi zen uria, hasi zen bazka gaintzen eta hola, eta gero ja gelditu da demanda, ez? Oferta ez da gorki goititu, eta hor da, batzuk esperoan eta bertze batzuk biltzen, orduan, nada, gut arte hortan, ez? Baina, ez, igual do, urte bitxia da, baina, hola pastuko da, eta ez da, aurten ikusten dugunare, por ejemplo, lastoa bildu da, hauniz gutio, eta gainera, ez sobera pulitare, hortaik beharko da segurazkide negukota, eta hortaik bai zein dela gutio.
Bai. Oire kario izain da, baina, bueno, pues izain da. Iain da zerbait. Bai, alde batetik, bueno, idorte ez izatea, badu bere alde honak eta alde txarrak, batzuntzat hobeki, beste dukarrago, baina garrantzitsuena da lehen sektoreak, nahi baldin badugu etorkizun bat izatea, ezin zela, azken urtea, aurreko urte ura bezalako idortekin, azkenean joan ziren poliki-poliki ikuilu guztiak isten, ez? Beharrik ez zela bigarren urtea bastu gauza bera, bertzenaz gaizki zein zen. Bueno, horren aldean aurten hobekio da, humedadea bada gehiago, eta bazka biltzen nahi da. Ez da dena lehenbiziko kalidadezko izain, baina, bazka izain da kantidadea eta jendea gastatuko dugu, tio. Normal da, eta, ala behar du gainera. Bai, eta gero badakite ez azkenean, baldin badute beraien haziendak produktu ona ematea, kalitatea emate ere, badakigu ahotekan gauza ona, bazka ona sartu behar dela, eta behar baldin badute gehigarri hori, hemen zuek baduzue bazka aski ona, eta aski dute zuk esan duzun bezala ez badeitzea eta pasatzea. Bueno, pues hoi da, ni normal atxamateutu jendea idabiltzen bere bazka, bere belarrak eta bere gauzak, eta gero behar duelaik behar bali badu, toriko da eta galdinen dut, eta biztondak harriko digu. Bueno, erran dutena, aurten normal da gutixo salduko du, gainera kario da, baina, hemen izain du produktua, eta, jende nahi duena hemen atxamain gaitu. Horrela xe, badakite nun zaudeten Santiago, eta zuri beste behin eskerrak eman, azalpen hauek emategatik, eta ongi bukatu da, eskerrik asko. Esker zurei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.